ziren saltzen, txiki baten karamelua, ez da muy bien, esaten du konfiterua. Joadeki kriston giroa, moten dabe gaztetxuek da dana. Zue zeintzen zarie? Zelan deitzen zara zu? María Dolores Anakabe Goiti. Jesus! Dana batera? Todo eso. Ondo, eta zelako dotore zauzu, zenbako jarda belarritxako eta, hombre. ¿Qué crees tú, pues? La hija de mi madre no gasta menos. Zahar egoitzak leku tristeak eta grisak dira. Totalmente. Batzuk bai, berte batzuk ez. Nik uste dut ez, Bai. Zeratik? Queda como decadente. Karo. Bai. Ez naban espero zetarako ikusi dotena. Hainbeste martxa kanta eta hori, eta guzta bainata. A ber, Eli nor da? Zu, da Candido? Candido bera, Jesus. ondokue. Bale, hau. Zelan? Izena? Hau, José. Senarra da? Ai, zelako parejien politxe! Batera daro jaur, 46 años. Azarratuten gara. Hori esan biteko, berrogeta zei urtien kantzau bengo zinen, ala zer. Antza ez. Dorita eta bere gizona, vamos, unos amores. Da, emeste urte eta gero, 46 urte eta gero batera, eta niñon maite nauzu eta bai, da zirritxuek eta iten da bez, así que, guai. Zure gizona badak inon ikutu. Espera, Zelan. ¿Qué botón tocar para entender la bombilla? badaki. Señal, alguien ya ha visto la señal Samata. Hori da. Eso encontró que erakusten ibelegada gazteiari. Jo, baitu zelako konbertsazioak. Nik enoen espero, ona sartu, eta ingo gehiula berba emakume honekaz, sexuari buruz. Muy modernas. Open minded. A tope. Dauz gauza batzuk gaur egun? Bai. Ojo. Atzo egunez bebai baguazane. Bai. Epetzak gaur egunin. Zelako gauzak ibiltzen zen duzen zu? Nik ez, Azuk ez. Jagoiko igrazia nik ez. No necesitaba nada de esos trazos artificiales. Ez. Yo tenía Baina egoten al ziren. natural. Gizona. Eta gizon barik ez hauzela oin zer? Oin ez ebez? Ese ves, pentsabez. No me interesa. Ba horregitik aprobetxauen bioto oin bitartien. Bai, hori bai, Bai, aldoten eta geixen, Aldo zu guzti, inori kalterik enbarik, Claro, ez. Zori ez, Sin hacer mal a nadie, aprovecha todo lo que te dé la gana. Hombre, hori. Todo. Ya lo creo. Tú no estás mirando a la de al lado. No. Más majas. Jode, supersaladak, ez dakit. Supersalamerak. Dorita, Dolo eta Maribi, muy cracks. Eta ni enamora bainaz de Dorita. Azkemen egiten duzu gimnasia? Amentxe egin da nire gimnasia. Bai. Bai. Eta zenbat aldiz egiten duzu? Ba, egun guztietan kasik. Bai? Bai. Zer bingo dugu lehengo? Hori adibidez? Bai. Eta zenbat denporada errezu hemen? Nostik? Hemen etorri nintzen ni ona eneruen lehenguetan. Hene egitzi, ez? Etxien bakarrik egon nintzen, da enitzen ondo bapen kontretan. Bakarrik baino beto, desde luego. Hombre, ya lo creo. Claro. Eukinaben etxien, bai, eukinaban laguntasune, andra bat etorten jaten, egun guztietan. Bai, ordu bete. Ja, gitzi. Ordu bete, esan izeten ezebe. Ja, esan ez da nahiko. Ez da nahiko, da. Gero, semik topo usten noixe eta etorri nintzen ona, da hemen dau oso posik. Maribin diskurtsoak emon duzte zerpentzeu, eta iruditzen ondo residentzia batera bidaltzea gurasoak adibidez. Residentzia bertan zer da onena, zuretzako? Ba, ja dana. Dana? Da txarrena? Txarrena amentxe hon behar. Ezin urten. Esan dozta hori, kalera irtetzia botaten dabala faltan, baina normala da, neupe botako neuke faltan. Ze hemen dakabez jardinak eta, baina kanpora irtetzia beti da beste sensazio bat, ez? Eta bizitan eta torten jatxuz? Bai, astien birriken etorten jatez. Oso ondo. Semietekote lekitxizon, eta semietekos, neskato txubi, Ze ondo. gemelatxuek, da arekin bilekin etorten dira. Zelako ilusioa. Astean bitan bizitak aukitea iruditzea da gitzi, baina, karo, bizitari moduen iruditzen jaten nahikoa. Astean bitan nonora joan behar zita kompromiso hori. Orduen zu bakarrik esara sentiduko hemen, alabai? Gizona eta aiztiok. Aizte dagoara ez da.
Pero egunero bizitzea. Ondo daro jozu orduen. Bai. Hemen ondo sentiduten zara. Doritakin ikusi dut, nire aurri iritzi hemen bakarrik sentiduko diazala, ez dala egisa, ez diala bakarrik sentitzen eta pozik eta gustura dauzela. Aber, zelan egiten dozun zukau, Ikusten zara, espiluan? Bai. Zuken gazu? Espilo bari. Espilo bari. Claro. Ederto. Dorita, mi favorita, de kosta enamorauta eta oso gustora beraki.